Arratsaldeon denori, eta mila esker arratsalde honetan gurekin hemen egoteagatik. Aretoari begirari naiz eta arratsalde guzkitxo honetan ia aretoa beterik ikusteak, eta esparru desberdinetako jendea hemen ikusteak, ideia bat ematen digu gaurkoan hemen omentzen dugun figuraz, Vicente Serranos. Duela urte askoian, batxilergo bigarren mailako ikasgelan edo Vicenteren historia klase batean nengoelarik, benetan inoiz ez nuke pentsatuko gaur hemen egongo nintzela, historialari bezala eta Jeronimo de Ustariz institutoko lehendakari bezala halako ekitaldi edo omenaldi bat aurkezten. Nik uste dut, ikasgela bigarren batxilergoko mailako ikaskela horretatik gaur hemen egotera eraman hauen ibilbide horretan, Vicentek ere bere harri koskorra ekarri zuela. Ez da erraza izan bizi ditugun egun hauetan eta egoera honetan ekitaldi bat antolatzea eta are gutxiago elkartrukea, elkartzea, hurbiletik, historiak eta istorioak partekatzea eskatzen duen elkargune bat antolatzea. Baina, hemen gaude, hemen zaudete zuek, eta horrek ere uste dut asko esaten duela Vicenteren figuraz. Baita ere, omenaldi honen antolaketa prozesuaz ere. Gaurkoan hemen, gu guztiok, hemen egotea, posible izan da Eusko Kultur Fundazioak, Pamielak eta Jeronimo de Ustariz institutoak aurrera eraman ari izan dutelako, elkarlanean, gure gaurko, gonbidatuen borondateari esker, eta espazio hau erabiltzea, eta espazio handi bat, areto handi bat, neurriak eta segurtasun eta higiene neurriak bermatzeko ahalbidetzen duen areto hau eskuzabalki utzi diguten katakrakeko lagunei esker. Honen izaera, edo ekitaldi honen izaera, zentzu horretan ere uste dut Vicenteren figurarekin bat datorrela. Horregatik ere, hasieratik ekitaldi hau, omenaldi hau, antolatzeko ideia izan genuenean, hasieratik irudikatu genuen ekitaldia euskaraz izatea. Gaur Vicenteren figuraz nabarmentzen ditugun 3 esparruak edo aspektuak, historia, divulgazioa eta sormena Vicentek euskaraz jorratu zituelako. Euskara historia egiteko eta idazteko hizkuntza izan daiteke eta bada. Divulgazio egiteko, sortzeko, eta Vicente honen adibide argia izan dugu. Eta omenaldi hau euskaraz egitean, nolabait berak jorratutako ibilbide horri jarraipena ematean, oraingoan ere gure harri koskorra ekartzen dugu. Hala ere, mahai inguruaren ostean, publikoaren partetik parte hartzea eta interbentzioak eta mahaiarekiko interakzioan edonork eroso edo nahiago duen hizkuntzan egin dezake noski. Esan dudan bezala, mahai inguru hau Vicenteren 3 aspektu nabarmenduko ditu, 3 aspektu, historia, divulgazioa eta sormena, eta hemen 3 gonbidatu ditugu mahaian 3 aspektu horietaz hitz egiteko. Josu Txueka, Jeronimo de Ustariz institutuko kidea, ikerlaria, irakaslea, historialaria, arratsaldeon, Josu. Amaia Álvarez, Nafarroako Unibertsitate Publikoko irakaslea, eta Eusko Kultur Fundazioak antolatzen duen Nafarroako historiako ikastaroan edo ikastaroaren ardura hartu izan zuena. Eta Peio Elzaburu Pamiela argitaletxetik, eta argitaletxetik eta Pamielatik aukera izan duena euskal literatura eta sormenaren mundua ezagutzeko. 3 aspektu horietariko bat jorratuko dute, eta ondoren, 3 bukatzen dutenean, guztion artean nahi dutena, haiek nahi dutena, zuek nahi duzuena, komentatzeko, partekatzeko aukera izango dugu. Mila esker guztioi, zuei, maileko kideei, eta ongi iruditzen bazaizue hasiko gara. Eta hasiko gara historia pixka batekin. Josu Vicente historialaria da, Nafarroako historia harakatu zuena, eta Nafarroako historia harakatu, historialari izateaz beste ere, historia horren parte eta protagonista. Hola, gutxi gora bera. Ondo entzuten da? Bai, oso ondo. Azteko mila esker antolatu duzuelako ekitaldi edo ekimen hau Vicente gogorazteko. Ni esan duzun bezala zera Jeronimo Ustarizeko partaida naiz, baina Nafarrotik kanpo bizi naizenez, ez nago saltza horietan gauzak antolatzeko, eta oso egokia iruditu zitzaidan esan zidatelako parte hartzeko, egokia omenaldia, eta posten naiz zera parte hartzean aukera eman didazuelako. Eta Nereak esan duen bezala, zera
Bizentek, bueno, kenduko dut hau, bai, hitz egiteko. Bizentek profil ezberdin batzuk ditu, eta bere personalitatean bat egiten dute profil hoiek. Hoien artean bada historiagilea, eta baita ere nereak pixko bat azaldu duen bezala, historiagindulako, denok egiten dugu historia, hori azteko, baina, bueno, historian baita ere parte hartze sakonago edo handiagoa ardaiteke edo motelagoa. Eta alde horretetikan, Bizentek, bueno, parte handia izan zuen, zera, diktaduraren aurkako borroketan, dinamiketan, baita ere transizioko urtetan ere bai. Historia egin du, besteok egiten dugun bezala, baina ausartago edo aurretan. Eta beste aldetikan, historiagilea, historialari bezala ere bai, zera, aritu da urte askotan irakasle, dibulgatzaile eta idazle bezala. Eta gauza hoien inguruan mintzatuko natzaizue 10 minututan. Bere liburuzka batean, uste dut bere lehenbiziko liburuzka izan zen onkoteak liburuan, hor ironiaz eta, bueno, berak zekin bezala, adierazten du bere pista biografiko batzuk. Berak esaten zuen, onkoteko solapa horretan, Zaratzan jaiotakoa zela, 1958an, eta gero esaten du, bueno, hainbat herritetik pasatu izan zela, Etxeberrin, Altzatzun, Zaragozan, Etxabakoizen, eta azkenean ematen du bere familia hemen laketu zela Iruña aldean. Esaten du ere bai, ejertzito ezberdinetan ibilitakoa zela. Segurazki Espainiako armadan, ez dakit, ibili zen, eta baita ere beste armada berak esaten du bezala, ejertzito, baina txantxetan edo ironia ez da horrela, eta ibilitakoa zela. Eta esaten du solapa txiki horretan, bera dela pixko bat, zera 78ko belaunaldikoa, baina baita ere Euskal Herriak belaunaldi horrek izan zuen bereizetasunekin. Hain zuzen ere, bera, hain zuzen ere, 79an, hau da, Pariseko gertaerak suertatu eta gero, hemengo Opus Deiko Unibertsitatean, bai, hainbat borroka izan ziren, eta horren ondorioz, Bizente deportatu egin zuten eta ja lehenbiziko errepresioa jasan zuen 79an. Eta Bizentek jarraitu zuen karrera bukatu arte, 72an bukatu zuen, eta tarte horretan ja sartu zen ekimen politiko potolo batean, hain zuzen ere, eta erakundean. Hori dela eta 73 geroztik sazian ibili behar izan zuen, 74an hain zuzen ere atxilotu zuten arte. Eta atxilotuta gero, hainbat kartzeletan egon zen Bizente, eta esatako beste kartzela batean, beste batzuen artean, famatua da hain zuzen ere, hil zenean oroitzen naiz, esatako Euskal Telebistan etaren zera ez zuten aipatzen, baina aipatzen zuten Segoviako iesa famatuan parte hartu zula Bizentek. Bai, nik esango nuke, baita ere, beti lotzen dugu, gertaera horiek edo ekimen horiek alde errepresibo, kontrarrepresibo eta horrela. Baina esan behar dugu esateako, Segovian egon zen bitartean, euskaldundu zen Bizente, neurri handi batean. Horregatikan bere liburuzka horretan esaten du euskaldundua, euskaldun berria zen. Eta Segovian neurri handi batean euskaldundu zen Bizente. Zer esan nahi dut horrekin? Baita ere, ekimen politiko-militar horietan, nolabait esateko, baina militar baino gehiago orduan politikoak ziren, eta alde kulturalak parte handia zeukan. Eta esateko, Segoviako kartzelan, bai, jende asko, ez Bizente bakarri, baizik eta beste batzuk, eskaldun dut ziren, eta probestuko dut esateko, paradogikoa da, baina gaur egun gure demokrazia honetan, zailagoa daukate presoek zere bere burua formatzea kartzeletan, orduan baino. Segoviako kartzeletan, hain zuzen ere, kartzelan parkatu, Bizente zegoen kartzelan, jende askok karrera bat eta pare bat egin zituzten, eta gero bide akademiko oparoa egin dute. Bai? Baina, bueno, ez naiz horretaz luzatuko, baina esan nahi dut, Bizente hori euskaldun duzen. Bizente dakizuenez, eta nire garaikoak jakingo duzue, 1977an kartzelatik atera, eta hemen Iruñan egin zen egundoko harrera. Gaur ere, bai,
harrera niminoena edo txikiena debekatuta edo gaizki ikusita dago. Orduan, transizioko urtetan, presoi olako harrerak egiten genizkien edo egiten zizkieten. Baina, bueno, guazen mamira. Vicente, kartzelatik aparte, buru belarri jarraituzun bere militantzia politikoan, eta hain zuzen ere, hor, zatako Pepina Arraizak Vicentek egindako liburu batean egiten duen edo egin zuen hitzaurrekoan esaten zuen. Era el militante más conocido o más importante de Euskadiko Ezkerra. Euskadiko Ezkerra osatu zen Iruñean edo Nafarroan parkatu nahiko berandu, 1980 inguruan, zen hasieran beste izen batekin aurkeztu ziren hauteskundetara, baina zera Vicente zen nolabaiteko erakunde horren erreferentea eta batez ere buruzagita horrela. Bai Euskadiko Ezkerran, bai eian eta horrela. Eta hor, Vicentek esatako, beti bide kritiko jorratuzun, zuzen ere, esatako, Euskadiko Ezkerratik aldeginzun, 83an, 84an, bai, Nueva Izquierda korrontea osatuz, ikusizulako, hor ez zeukan biderik bere egitasmo politikoak aurrera eramateko. Eta, bai, orduan jarraituzun militatzen, taula, ibili zen gero auzolanen, eta bar. Baina aldi berean, berak hori ere bai kontatzen du bere lehenbiziko liburuzka horretako aurkezpenean, lanbeltzetan, eta bar. Eta azkenean irakaskuntzan sartuzun buru belarri, hain zuzen ere, 86tik, 87tik aurrera. Liburu horretan esaten du, guain dela gutxi, altzatzuko, institutuan hasi naiz klaseak ematen. Ordurako erabat euskaldundua eta ordurako erabat sartuta egon beharko zuen irakaskuntzan euskal adarretatik eta aranoa. Oain gauzak hori esatea da, kontatzea hori kontakizun bat, baina hemen zaudeten askok ezagutzen duzue orduko testu ingurua. Eta gazteek ezagutu behar zenuten ze testu ingurua zen. Esateako, orduan Nafarroan, ja gobernuan zeuden sozialistak. 86an, aplikatu zuten edo jarri zuten martxan euskeraren legea. Baina euskeraz egiten zen irakaskuntza eta sortu berriak ziren adar hoiek, nolabait esateko utzetik hasi behar zuten. Hor dago esateko Vicente bezalako irakasleen ekimena. Alde batetikan euskaldun berriak zirekako, bestaldetikan euskera oaindikan ez zegoen behar bezala hiztegi akademiko eta horla egokitua edo prestatuta taula, eta aldi berean, nola da, instituzioen aldetikan edo gobernuaren aldetikan errestasunik ez. Eta Vicentek esatako kaleratu zunean liburu hori Nafarroa historiaren ariak 2005an zen, eta berak aipatzen du, bera beste liburutan bezala beti dago bere hitza horretan, nolabait esateko ez nuke esango konpleju, baina bai beti jartzen du, hau dire nire aportazio apalak, teselan modukoak planteatzen ditudanak, nire ideiak, eta baten batek, ideia guzti horietatik, bat baliogarria ikusten badu, postuko nintzateke. Aldi berean, esan nahi dut, humiltasun horrekin, egundoko lana berak burutuzun urte horietan, hain zuzen ere, eta horren lekuko izanen da, edo izan daiteke, nerea bezalakoak, ikasle eta ikasle askoren aurrean. Eta hori da bere liburua. Beste atal bat izango da, gero nire maikideak jorratuko duna, Eusko Kultur Fundazioarekin baita ere divulgazio mailan egindako lanak. Esan nahi dut, Vicentek izan du historia, ofizio eta afizio, baina aldi berean ez du mitifikatu historia. Eta esan nahi dut, esatako, bere liburu horretan, 1981 erderaz egin zuen liburuan, Navarra Euskadi, un debate popular que urge, berak esaten du, lehenbiziko atalean gainera. Historia ez dugu mitifikatu behar, eta historiak ez digu baldintzatu behar. Naiz eta historian hainbat gertaera, hainbat planteamendua suertatu historian zehar,
eta guk ezautu, gu gara oaingo sujetuak eta oaingo egileak. Eta orduan berak kokatzen du historia leku batean, importantzia ematen dio eta gero emango dio historiagile bezala, baina aldi berean bera saiatzen da, zera bere lekuan jartzen eta horrela. Eta oreka edo bi osagai edo bi elementu edo bi ardatz hoien artean mugitu zen Bizente. Eta esan nahi dut, azpimarratu nahiko nuke, parkatu minutu bat daukat, ez? Azpimarratuko nahi nuke hori, ze baldintza zaietan berak egin zuen lan guzti hori. Eta horregatikan, historiagile bezala, edo historialari, edo historiazale bezala eta horrela, edo Euskal Herritarrak bezala, nahi duzun bezala, eskertu beharko genioke Bizente bezalako personari. Eta beste aldetikan, nik esango nuke, eta hori ja da beste mai batean, segurazki bide politiko ezberdinetan ibili gara, niz Bizenterekin, eta orduan ezagutu nun pixko bat gehiago, nola esateko, zera, auzolan garaietan, zera bat egin nun berarekin, eta hola, oroitzen naiz, Patxi Urrutiarekin, mitinak ematera, gaztanera, Baina zan nahi dut, Bizente beti izan da, persona bat, naiz eta beste korronte edo, zera, auzolangoa, esateko, gaizki bukatu zen, eta horrela, baina, nola esateko, baina, nola esateko, persona bezala, oso persona atzegina, Bizentiko esateako, ez genion esan txikia zelako. Baita ere, iko horrekin ikustu dut bat zegoela afektu bat jende guztiak zera geniona eta izan duguna bukatu arte. Bere bizitza bukatu arte. Zoritxarrez, jaz dago gure artean, baina, nik uste dut, Bizenteren lana eskertzekoa da eta bere personalitatea, horregatik izan diot, hasien batean, zera, oroitzeko eta goraipatzeko modukoa dugu. Besterik ez. Eskerrik asko, Josu. Amaia, zu okerrez banago, Bizenteren ikaslea izan zinen, eta urteak geroago nolabait lekukoa eman zizun Nafarroako historiako ikastaro baten arduradun bezala, ezta? Hala da, bai. Eskerrik asko Nerea, eskerrik asko guzti etortzeagatik, hau antolatzeagatik eta ni gonbidatzeagatik ere bai. Ia esanik labur hitz egingo dut, nire esperientziari buruz, Bizenterekin izan duen esperientziari buruz, eta batez ere, lehen aipatu duzuen bezala, bere figura edo, bera divulgatzaile bezala oroitzeko edo azpimarratzeko ere bai. Zeberak historia egin zuen, protagonista izan zen, Josuk gogoratu duen bezala, historia ikertu eta idatzi zuen, eta gainera izan zuen, nolabait esateko eginkizun bat, eta nahi bat historia transmititzeko, divulgatzeko eta gizartera helarazteko ere bai. Alde horretatik, egin zituen hainbat gauza, irakasle izan, hasteko, gero, iritzi artikulo asko ere idatzi zituen egunkarietan eta mediotan, eta gero Eusko Kultur Fundazioan ere hori izan zen bere eginkizuna. Historia, Nafarroaren historia, transmititzea, divulgatzea, eta horretarako zehazki sortu zuen ikastaro bat, ikastaro divulgatibo bat. Orain dela 2 urte, pasazidan niri ikastaro hori eskaintzeko ardura. Orduan, orain dela 2 urten ikartu nuen ardura hori, eta arrezkero izan nuen harreman gehiena berarekin, berak pasazizkian material guztiak, erakutsi zidan nola zeukan montatuta ikastaro guztia, oso divulgatiboa zen, oso ongi azalduta dena, ikasturte oso bat bezala zegoen planteatuta, baina 2 ataletan bereiztuta, lehendabizikoan jorratzen zuen Nafarroaren historia konkista arte, Nafarroa erresuma independiente bezala, eta 2. atal batean jorratzen genuen Nafarroaren historia, 16. mendetik gaur egun arte. Orduan gaurkotasun handia zeukan ikastaro horrek ere bai. Berak nahi izan zuen ikastaro horretan nik ematen nuen bitartean, berak ere parte hartzea, azkenean ezin izan genuen antolatu, pena bat izan da, ez zigun eman denborarik, gero COVID-a, gero dena, baina hori zen bere asmoa, hala ere jarraitzean, naiz eta orain dela 2 urte lekukoan niri pasazidan, jarraitzea berak ere nolabait
ikastaro horretan parte hartzen edo gutxienez saio batzuk eskaintzen. Gero, aipatu duzuen bezala, izan zen nire irakaslea ere bai, bizitzaren kasualidadeak edo koinzidentzia edo, orain dela 20 urte inguru, bera izan zen nire irakaslea Iturrama institutuan, nik nituenean 14-15 urte gutxi gora bera, orduan nire lehendabiziko aurreneko erreferentzia Nafarroaren historian izan zen bera ere bai institutuan. Aurretik historia ikasten genuen, baina ikasgaia bereziki zen Nafarroaren historia, ez historia orokorra. Eta hori izan zen bere asmo zehatz bat ere bai, Nafarroaren historia zehazki irakastea. Edo arlo horretan sakontzea. Orduan, orain dela 20 urte, bera izan zen nire irakaslea, orain dela 2 urte hartu nuen lekukori, eta ez dakit, egia esan, ez dute gehiegi errepikatu nahi, baina Josuke esan duen bezala, nabarmenduko nituzken nire esperientzean oinarrituta bi aspektu Bixenteri buruz, ez? Alde batetik bere izaera eta jarrera pedagogiko hori, eta gauzak azaltzeko zeukan lasaitasuna, nolabait esateko, eta gauzak argi azaltzeko jarrera hori, eta beste alde batetik irakasle bezala eta divulgatzaile bezala zeukan gertukotasun hori, ez? Egiten zitzaidan niri behintzat, eta badakit beste ikaslei ere bai, oso irakasle gertukoa eta oso modu komunikatzeko modu zintzoa eta gertukoa zeukan, eta aspektu horiek nabarmenduko nituzke, ez dakit gero sakondo halko dugun edo nahi eduzten bezala. Eskerrik asko, Amaia. Peio, azkenekoa zara. Eta, zuek Pamielatik aukera izan duzue Bixenteren aspektu edo sormenari lortutako aspektu hori gertutik ezagutzeko aspektu bat eta ibilbide bat gere kanpo horretan edo alor horretan emankorra eta gainera bukaerar arte, ze oraindik izango dugu aukera Bixenteren azken lan horiek edo lan horietaz disfrutatzeko. Bai, hala da. Pamela Argitaletxea, Pamela Argitaletxea 1983an, likideak sortu zen gutxi gora bera auzolan liburu dendan, eta esan dezakegu, ia sormenetik Bixente eta Pamela Argitaletxeko harremana oso estua izan zela, niri tokaz ez hori, Bixente sortzaile bezala, destekit deskribatzea edo bere ertz hori agertzea. Hasieratik harreman estua izan zen, Pamela aurretik auzolan liburuendan Korrok aldizkaria sortu zen, ere bai, euskarazko aldizkari literarioa, hor parte hartu zuen, eta geroztik Bixenteren ibilbidea gure argitaletxekin batera, gurekin batera, luze izan da. Izan da, hori 23 urtekoa, 24 urte luzekoa, ez? 1987an Josu Utxoekak aipatu duen Onkoteak narrazio liburua argitaratu genion. Lehen, esan dezakegu, Bixenteren lehen literatura, lehen sartu ateraldia izan zela. Geroztik Nafarroan lirirekarako garai hartan toki gutxi zegoen eta Bixente jarraitu zuen politikan eta horta hausnarketan buru belarri sartuta eta ondoren etorri ziren bere liburua, gehien bat, ja 2000 urtea, 1000 urtea, 2000 hasieran etorri ziren beste hainbat liburu. Bat izan zen beldurra bera zaldi, uali gabeko askatasuna, Upaingoa sailean argitaratu genuen, Upaingoa saila dugu, saio laburrak, euskeraz saio laburren sail bada, hain zuzen ere askatasunaren inguruan eta, demokrazia eta politikan inguruan hausnarketa oso sakona. Horren ondorioz beste liburu bat argitaratu genion, 2004an, kasu honetan, bera Joan Zelaia saria, saio laburren saria, nik uste dut prestigio handikoa, eta hor gure literaturan, historia txikian,
tarte importante bat bete duena, bere garaian, 13 urtez egin zen lehiaketa hori, eta Bizentek finalista geratu zen liburu batekin, Bakezale gerlari hoiek, 2003 urtea zen, memoria dugunentzat urte zailak ziren, bazirudien indarkerian sortutako zirimol zor hortatik inoiz ez ginela irtengo, edo alegin bat zegoen bakoitzean arrazoi batengatik eta bestengatik bakoitzak izango ditu bere arrazoiak emateko, berriro atzera, berriro bera etortzen ginen, eta Bizentek hor hausnarketa oso ausarta egin zuen, kontuan izan behar da 2003 urtea zela, eta gero ni pentsatzen dut zorionez abertzale munduan, ezkerra abertzale munduan, urtean bueltan, 10 urten bueltan, askok berea egin zuten hausnarketa. 2011an argitaratu genuen beldurra bera zaldien itzulpena, Jon Alonso egin zion itzulpena, A lomos del viento, libertad sin épica, jarri zion gazontan tituloa, eta 2011an Jauzika liburua. Horria ematen du Bizentek beste pauso txiki bat. Hasten da ibilbide bat, bueno, zaila da, hori universitarioak gehiago gustatzen zaie, horrela kajak egitea, ez? Baina, bueno, esan dezakegu, hor hasten dela bere konpromiso politiko utzi gabe, inoiz ez du utzi, baina literatura hausnarketarako bidea. Kasu honetan oso liburu bitxia, aforismo liburua, gaineaz bukaeran eta, bueno, opari moduan nik uste dut denontzat iritsiko dela, liburu batek bana ekarri dizuegu, nik uste dut harri bitxi badala liburu hori, aforismoa dira, beraz, pentsamendu laburrak, zehatzak eta zer pentsa ematen dutenak, ez? Eta hor hasten du ibilbidea. Ibilbide hori ez dena bukatu, eta gero azalduko dizuet. Baina, bueno, kolaborazioa asko segiago izan da argitaletxekin. 2004tik aurrera eta 2013 arte Zelaia Sariko epaimahaikidea izan zen. Izan zen neurri handi batean itzalezko irakurlea, bueno, bakizu argitaletxeok beti informatzaileak, irakurleak, aholkulariak izaten ditugula, eta Bizente ibilbide hortan ere hor izan dugu itzalean. Eta, bueno, eta bide lagun izan dugu ere Euskal Kultur Fundazioekin batera mikroipuinak lehiaketa bat, Nafarroan egiten den mikroipuine lehiaketa bat aurrak eta gaztetxoei zuzendu bere lehendakaritzatik ere bultzatzen zuena eta sari ematean, ez? Lehen esan bezala, 2011an hasi zen ibilbide horretan, gero, liburuzka ikusten duzunean, bestela luzatuko naiz, bere Jauzika liburuzkan, bere soslaia egiten duenan, bere soslaia biografikoan edo aipatzen du, ibilbide horretan hasten da hausnarketak egiten, eta 2018an aurkeztu zigun liburu arras interesgarria, bere izenburua zen Neri Iratxoekin solasean, eta hain zuzen zen bere urte guzti horietako, igual 10 urteko, irakurketak, hausnarketak, joan zen hartzen apunteak, eta liburua egiteratuta dago nolabait Iratxo hipotetiko batekin solasa, eta hontaz eta hartaz liburua zen alde horretatik klasifika ezina, niri tokatu zitzaidan izuzen ere liburua argitaratzeko diru laguntza bat eskatzeko momentuan, zera bat egin behar nuen, liburuaren deskribapena, eta oso zaila zen, orrialde erdi batean egitea, eta horrelako gauza bat idatzi nuen, gogoeta bilduma bada liburua, barne egunkari gisa egituratua, bere kezka intelektualak egunez egun fitxetan erregistratzeko itura zuen Bizentek, eta ibilbide honetan,
politika, ekonomia, gizartea, filosofia, etika, historia, literatura, kultura, euskara, giza jokamoldeak eta inguru guztioetan etengabe hausnarketak horren inguruan eginak dira, ez? Bueno, osotara 1000 fitxak dira, 1000 hausnarketak. Bon, alabeharrez, 2018 zen, eta alabeharrez utzi izan bar genuen, zebera gaixotasun bat, burmuinean sortu zen tumore bat, eta oso larri ibili zen, hil zorian, eta atzeratu genuen. Eta berriro onik atera zen handik, aurten prestatzen ari ginen edizioa eta pentsatzen genuen Iruñako liburu azokan aurkeztea, etorri zen COVID-a, eta etorri zen espero ez genuena, bere berriro gaixotasuna, eta joan zitzaigun. Bueno, Vicente, zer esan behar, bueno, Vicente, nik nahi dut, aipatu bizpairu gauza, bueno, Vicente irakurlea, ez? Bueno, pentsalari guztien atzean dago irakurle kualifikatu bat hori, gauza jakinea da, ez? Eta Vicente irakurle porrokatua zen. Horren lekukoak dira, hemen lagunak ditut, zea liburu dendariak, zenbat liburu eta etengabe erosten zuen, eta batzutan irakurtzen zuen alabeharrez, urteetan izan zen Berriako kritikaria, literatur kritikaria, eta, bueno, irakurtzen zuen dena, eta baina gehienetan gutiziagatik, ez? Bera nahi zituen gauzak irakurtzi zituen, ez? Eta horren ondorioz, zorionez, bere etxe, azken etxea ezautu genuenok, esan behar dugu, erabakizuela, eta oso deigarria da hori, erabakizuela, Vicente etzen bizi etxe batean, etxe normal batean, bizi zen liburutegi batean. Hau da, erabakizuela, diseinatu zuen liburutegi bat, eta hor kokatu zuen bere etxea. Ikusgarria da, benetan ikusgarria zen, nire lagunekin, eta joan ginen ikustea, berezi zuena, ez da. Bueno, esaten da liburutegi bat, titulaz aparte nola prestatua daukazun, nola dagoen eratua zure apaltegietan, zure personalidadea izakera definitu dezakela, ez? Bueno, nik ez du kontatuko nola dagoen nire liburutegia, baina ikustekoa zen, bere, ez dakit, zea direztezun liburun txukuntasuna, disiplina, ordena eta lasaitasuna transmitizun liburutegiak, ez? Vicente idazlea zen, eta gaineaz gauza tragikoena da, pentsatzen dut, heldutasun intelektual handienean joan zaigula, bitzat alde literariotik, ez? Gauza asko utzi ditu idatzi gabe, badago aforismo bat uste dut gero hartuko duzuen liburuan dagoela, ez da egin duen, ja naiz oroitzen duen, ez da dut, damu bizi naiz idatzi dudanaz, damuago idatzi ez dudanaz, ez? Eta borroka hortan bizi zen, ez? Badakigu amaitu gabeko novela bat zuela eskuartean, badakigu somatzen dugu ehundaka, agian milaka horri idatziak utzi dituela, poesiak ere bai, burutazioak, eta beti bere lagunak hurbilak ezagutun guztiok, beti damu handi bat izango dugu, eta nirekin egongo zarete, eta da bere memoriak idatzi gabe joan zaigu Vicente, eta Vicenteren memoria, 50 urteko memoria, 2 minutu. Denok irakurriko nahiko genuke, baina, bueno, hala izan da, eta horrela hartu beharko dugu. Baina horren hildotik ni proposamen bat, aurrerantza begira, proposamen bat egitea nator. Gainaz ikusirik hemen badaudela erakunde publiko, pribatuak, administrazioko jendeak, unibertsitatekoak, proposamena da Vicente Serrano Izkoren dokumento funtsa bat sortzea. Vicente Serranoren dokumentazioa, noski, gizarte aurreratuenetan, aurreratua diot, kultura eta kontzientzia politika duen gizarteetan, ez aberatsa, baizik eta kontzientzia duen gizarteak, intelektual nabarmenen liburutegiak biltzen dira, klasifikatzen dira, eta hori egiten da. Ez dakit, hemen adibide batzuk badaude Xabier Lete funtsa, edo
Jose Anton Artze, edo Koldo Michelena, edo Gabriel Zelaia, Donostian dago, bere liburutegia eta bere dokumentazioa. Baina nik uste dut familiarekin eta oinordekoekin edo ados jarrita alegin hori egin behar dela. Erreskatatu behar dugula bere produzioa eta izugarrizko, nik uste dut, esustekoak hartuko ditugula hori lortzen balin badugu. Eta gainaz behar dugu urrengo belaunaldietara ere bai transmititu, ez? Bueno, nik gauza asko ditut esateko Vicente, ari naiz argitaletxe bezala eta papera zela, baina, bueno, Vicente, bueno, 40 urte ezagutzen dut eta ibilbide askotatik, ez da? Eta, bueno, bere persona, nire lekukotasuna, bueno, askotan esaten da, onbera, apala eta topikoak dirudi, ez? Baina egia da. Vicente gainaz gizon ona zen, Antonio Machado dioen zera, ez? Zentzu horretan, ez? Gizon ona, zentzu machadian, nola baita esateko. Eta, esan dezakegu, isilune luzeko gizona zala, egia da, batzutan lagunak urduri jartze ginen, bere isiltasunekin. Hori guztia egia da, baina egia da bai gizon irmo eta zuzena zala. Eta 40 urteko ibilbide honetan, salbuespenik gabe, ze beti oroitzen garenean, esaten dugu, hau ez zai gustatzen du. Vicente egondan tokian, egonda, berak garbi zeukalako, garai gogorrenean aukeratu zuen erabaki gogorrak, garai bigunean, garai intelektualki gogorrenean egin zituen bere austurak, baina austura horretan egia da, eta Josu aipatzen zuen, ez zuen inoiz hautsi, beraldi bintzat harreman personalak, eta alde horretatik, gizon gure belaunaldiko gizon bada, ez? Bukatzeko ironia asko zuen, umorea zeukan, eta, Ruper Ordorika bere belaunaldi, gure belaunaldi eta bere belaunaldien kronika izan daitekeen kantu uste dut ezagutzen duzu, Haize Garizumakoa, olako kantan horrela dio, ez? Hemen gure belaunaldikok ezertan asmatu ez dugunok, ez? Eta, Vicente, seguro hori gustatuko litzai, seguro, gainaz, gustoko izango zula esaldi hori, berak beste aipu bat egiten du zera, ez bere liburuan, esaten du bestengatik, baina bere izan zitekeen, esaten du, 100% bentzitu zuten. Konbentzitu, 70 negu ondoren, eta hori adin horrekin joan zitzaigun, 72 negu ondoren, 140an baizik. Eta, jakina da, musikariak eta idazleak beti ez dutela arrazoia zorionez, ez da egia gure belaunaldiak ez dula ezertan asmatu, ez da egia. Hemen gaudenok badakigu hori, gizarte honek ez dauka ezer ikustekorik oain dela 15 urteko, Nafarroko gizartea oain 15 urte, eta oain dela 30 urtekoekin, ez? Onerako, gabeziak gabezi, ez? Eta horren protagonistako bat Vicente da, ez? Eta, besterik ez, mila esker. Eskerrik asko, hiruoi gainera denboran sartzeagatik. Eta orain, zuek bukatuta, bai zuen artean zein publikotik egin nahi dituzuen interbentzioak, orain aukera da guztion artean omenaldi honetan eta ekitaldi honetan parte hartzeko. Beraz, Patxi, mikrofon hori badago? Orduan, ozenki hitz egin behar izango duzue. Aukeruko dute, zere itotan nago. Egia da, eta gauza guztien gainetik, Vicente izan du dela pertsona apal, berez, jatorra, betiko lekua, eta alde guztietatik irigia da.
baina beti harremanak eta eztabaidatzeko bideak eta aurkitu ditu edozein jendearekin. Hori egia. Bueno, gauza bat, komentatu nahi dizuet, zere gu Eusko Bastarrak egondu ginen, Frankoren garaiak, eta orduan, bueno, badakizue, Nafar historiari buruzko deus ez genekien. Gainera, adrebez, gu Espainia una eta ez 51, eta letako gauzak, eta, bueno, orduan, gurekin, zegoen Vicente, eta normalean, berak ematen dizkigu historia, Nafarroko historiari buruzko klaseak. Orduan, pues bueno, kasu horretan, joaten ginen, nola geneuka leku bat, barruan ez genituen egiten hori. Ginen, bueno, komandoak edo nahi duzu bezala, ez? Eta orduan, elkartzen ginen tabernetan, ni gogoratzen ez joaten ginela Olite kaleko taberna batetara, batzutan horretan, gero aldatzen genuen, eta bueno. Eta bai, berarekin, lehendabiziko astapenak, Nafarroko historiaren astapenak ikasi genituen, pues hori, modu didaktiko batean, eta zerbait jakin izateko. Bueno, gauza hori guztiak da eskertzeko, nik ez dakit hori zuekoa zinekiten, baina, bueno, horretan. Eta gero beste gauza bat, beti prest egoen eskua usatzeko. UPN eta horiek parlamentuan nik uste bazela 2009an edo lako zerbait aritu ziren testu liburuak eta zutela, ateratzen zela Euskal Herriko mapak eta hori horrekin kontra eta jokatu behin eta berriro. Orduan, kendu egin zuten edo hartzen duzuen naia edo beste, bueno, zutiak egin duzu. Aminaz, bai. Eta orduan, pues hori, diru laguntza eta kendu, ez zuten subentzionatzen, ez zuten norraitzen, eta gainera, beraiek egin nahi zuten testu liburuak, Nafarroko historiarekin. Orduan, guk bakarri eskatu genion, ia posible zen, beste ikastetxeetan zeuden testu liburuak aztertzeko. Eta, bueno, ez dakizue zenbat ordu pasatu zituen gurekin, zehan zente. Eta han atera zuen, bueno, zinolako astakeria, leko guztitatik, pues hori. Adibidez bazegoen ere, guk, nola da, eko principal nola izan duzen, konkista ez, inolaz ere ez, atrebez, bazen akordio bat, bueno, pues hori da, beti gure Vicente izan dutela, bai, arlo horretan, primerako pertsona, intelektual ikaragarria, hori bai. Nik esaten nion batzutan, joli Vicente, ez ditut zuk idazten dituzun artikulak ulertzen. Bazen, bueno, niretzat bazen, galimatiaz bat, egia da. Eta beti farrezka, bueno, hori da. Eta eskerrik asko honen aldia antolatzea batik, Bai, euskera zaituazun idazteko antaola aitan ikuste dut. Zateako, esan dudan bezala, Euskaldun duzen neurri handi batean, Segoviako kartzelan. Ezen Segoviako euskalki. Gero Nafarrarutu zenean, hartu zituen ez dut uske esango nafarkeriak, baina bai bastango zera, bertzeak bertze, erran, taula, eta gero aztertzen dituzu bere liburu. Azken liburutan ikustu saiakera horietan errespe egin du. Baina hartzen baduzue onkoteak liburuan, benetan sinonimoen histeria ondoan izan behar duzu batzutan, berak bilatzen ditulako, nik uste dut apropos hori, bereiztasun horiek. Baina, bueno, hori nik uste dut ez da Vicenteren kasu bakarra, jende asko dagoela, ez? Hemen ez dago bat, baina esatako euskal kultur horrekin eta bideo bat egin zenutenean nola da Nafarroa, el Estado Basko, horko gidoilari edo kudeatzaile edo bultzagile eta hola esatako gaizka, Aranguren ikasle izan dago eta horrela, baita ere, Euskal Telebistan egon zenean, bertzeak, bertze eta erran eta horako gauzak nun nahi. Hori zen, autu bat, ez dakit, markatzeko
hori, Nafarroko euskalkien zera eta batzutan, igual, mugara eraman da, baina, autoak dire. Hori euskarena. Hori, idatzik bai, haoz, kontrabatu berezake, zorionez, Kulturko lankidek egin zioten elkarrizketa, ia lau duko elkarrizketa. Gaur ematen du bere bizitzaren berezioa. Eta, pello esan du bere memoriari ez duela idatzik, eta egia da, baina behintzat, haozko hori badugu, eta Luizbait ere, hortik ere, fruitu zerbait aterako da. Oso interesgarri informazio hori, hitz egingo dugu. Nire aldetik, arratsaldeon, eta berriro ere eskerrak mailan zaudeten hori, eskerrak nik uste bereziki merezi dituela Patxik, Lazindari honek, eta, azken batean nik uste guztio honen beharra ere barreko. Pizka bat, Bizente joan zitzen berdintza joateari eta joatearen gogortasunari, baldintza egoerak ere, egoerak gehitu behar diogu, eta den egotea ere, guztioa dela. Guztio, nahi genuen zegoek, ez da, eta horretatik, eskerrik asko. Nik irakasle bezala, ezagutzen nuen, 80ean, Nafarroa heldu berria, eta institutoko irakaslea, bera hor zegoen, eta nik uste, azpimarratzea egin behar dela, ezta? Belaunaldi bateko eta militante batzuk, gero ze implikazioak izan zuten bigarren hezkuntza, ezta? Aldi berean ezagutu nituen urte horretan, bera eta Sardaio hori, kurtso horretan biak joandakoak, eta nik uste biak direla adibide hona, ezta? Militantzean oso eskusaban eta irakaskuntzan ere oso konprometituak eta oso eskusaban. Eta, nik uste ongi dagoela eta bada, azpimarratzea izaerarekin lotutako apaltasun hori, ezta? Nik uste apaltasun hori ez dagoela bakarrik lotuta izaerarekin, politikarekin ere dago lotuta, eta izan zen, Bizenteren kasuan argitagarri apaltasun konstientea, eta politikoki dogma edo gehiagizko ziurtasunen aurkakoa, ez bakarrik izaeraren aldetik, baizik eta ideologikoki, eta nik uste beldurra berazaldi, bere liburu hortan, hain zuzen ere, berak egiten duela beldurraren apologia, kondarkeriaren apologia, eta nola askotan kondarkeri horrek eramaten gaituela azken batean gure bide propioa bilatzera, eta kondarkeri horrek ematen digun indarretik abiatuta, azken batean egoerari aurre egitea, ezta? Eta, nik uste bai ere, apaltasun horrek ere baudela zentzu politiko oso sakona. Eta, nik uste bukatzeko ere, bukatzeko nire parte arte laburra, ezta? Gustatuko litzaileak gogoratzea ere, Bizente Garazi tabernan eta Toki tabernan, ordu txikietan, eta, azken batean, berak bazekien asko zuela ikasteko liburuetatik, baina tabernetan ere, zegoen ikasten eta zegoen disfrutatzen, eta hori ere, ikuste, jakinduriaren ere seinalea badela, hori zen. Nire egito betik esango nuke lankide gisa magoz gehiago urte izan dudala, Bizente programa eskrituan. Eta, batu zuen gauza guztia itaz ahoz nago, baina lankide gisa, ikasumatuko nuke beti
bere aportazio edo bere ekarpenak egiteko gaitasuna kritikoa, baina beti zerbait proposatuz. Askotan, falta botatzen dugun, momentuetan kritika, baina aportaziorik gabe, presente zen proiektu bat, Eta nik uste dut hori, berak ongi lantzen zuela, eta guztien artean, zabaltzen zuen bere askasuna. Eta, bueno, gehiagorik nuke dituko, kide betik berez, gauzak egiteko eta laguntza emateko hori dudarik ez. Askotan, igual, zuen olako jarrera, beti, zegoen bere gauzekin ez lanean, lan gaitasuna izugarri, ez bakarrikan irakaskuntzan bezek eta gero bere munduan, aipatu zuen dezala, baina irakaskuntzan, dudarik ez, bere lan, azkekinean, bere lan profesionala zela, momentu hartan eta, horik egin, Nik ez du banderarik, baina konpromesuan jarri nahi ditut Edurne Bizkondo eta Xabier Betona. Zuen biak gazetariak zarete, harremana izan zen duten berarekin, zuen medioetan historiaren inguruko hainbat erreportai idatzi zituen, publikatu zituen, nire irudiz oso berritzaileak ziren garai hartan. Josu Zuekak ere igual eratu dezaket berak ere kolaboratu baitu bi medio horietan. Notiziazen ere publikatzen zuen. Nola gogoratzen duzue berarekin da izan dako harreman hori, gauza horiek publikatzeko, batzuetan divulgazioa baino ikerketatzen dut. Lurre edo? Nik egiabat ez duen maila horretako harremana izan berarekin, nik elkarrizketatu egin izan duen zenbaitetan, baina gero jarratzen mailaketan ez duen harremana izan. Uste dut ez dagokila lan egin, erantzunarien batea igual, nire nagusiek edo bentzatu den. Ez da bazterruzagatik, kompromisa, baina... Ni bai, zuzena izan nuen harremana, ze proposatu nien, ez dakit, 2000ko hamarkadaren erdialdean era horretik ere argiarekin kolaboratzen zuen sarritan, baina, nik ezagutu honen orduan ene, eta, nekien atxein bitartez, eta beste batzuen bidez, divulgazioan aritzezala asko, eta gurekin kolaboratuko zuen maila horretan, ez bakarrik iritzi mailan asko kolaboratu zuen horretik ere aspalditik, baina baita ere, redaktore gisa edo historiako divulgatzaile gisa. Eta, zikla esan, gozala bat esan berarekin aritzea, ze, finkatzen genituen urte baterako ez lan asko, baina bai iruzpadago. Eta, irumilero edo egiten genituen, eta bera kontatzen zidan, nondik nora ikuste zuen, eta, ikuste zitzen urreina eta ezagutza handia. Eta gero, oso modu divulgatzailean egite zituela bere lanak eta gozala bazara bera irakotzea. Eta biago ez da bat ezateko. Beste inork zerbait? Komentatu nahi du? Errekik gertu daitezke bat gauza, eta nintzateko eretzat sorpresatu esanen, baina bildurra banu Auskalo ze omenaldia antolatu zen. Primerak bai, zai? Horbiltasun hori, gente, eskaintzen zuen horbiltasuna, hemen txerretan, islatua, eta irutzen zait,
Arron, agurra, politia, inditu. Eskerrik asko. Mila esker. Mila esker. Ez dakit, beste inork zerbait esan nahi duen, anekdotaren bat, gehiago kontatzeko. Patxi, beste galderaren bat, beste inor, konpromiso batean jarri. Igual, gero artean. Bueno, azken batean, ekitaldi honen ideia, gure asmoa eta gure helburua zen, joainaz horrelako zerbait egitea, beraz, postasun handiz, jasotzen dugu, eta baita ere nolabait, bueno, nolabaiteko agurra edo eman nahi zuen jendea, elkartzea. Eta ez du zertan, bueno, hemen areto honetan orain izan beharrik, baizik eta gero, bueno, baikizue talde txikitan, eta segurtasun neurriak errespetatuta, baina behintzat aprobetxatu hemen jende pila bildu garela eta nahi duenak ere gure artean komentatzeko edo komentatu dezakegula hurbilagotik eta talde txikiagoetan. Inork ez baldin badu ezer gehiago hemen komentatu behar, joan gaitezke, kaina bat hartzera edo nahi duzuelera. Beraz, eskerrik asko guztiei etortzeagatik, eta Patxi? Hemen badira, inguru batzu gehienak geografia hobetzera martzatzen eta gaia. Hortzika, orduan hori da, ordu eta bat hartu dugu zuen. Eta gero, orduan, nireak eta ipatu dut eskola zen, hau modu horizontalean antolatu dugu, bai, hiru elkarten artean, hola suertatu da, eta ez gara miserableak, orduan. Gara miserableak, banatuko dugu. Eaz matzen duzuen zer den. Eta musurik ez dago musurik. Gonbidatik.